Irakaslearen figura berreskuratu eta indartu gaur egungo gizartean eta eskoletan beharrezkoa. Hori da hausnarketa tailer honen izenburua eta horretan arakatzen saiatuko gara. Historikoki pentsatu izan du da, hezkuntza legea aldatzearekin ikasleen ikaskuntza prozesua hobetuko dela eta baita irakasleon lana ere. Eta hori akats bat izan da. Izan ere, ikaslea helburu duen gizarte honetan, beharrezkoa da ikaslearen ikaskuntza prozesua hobetzeko irakaslea ondo egotea. Nola lortu irakaslea ondo egotea? Beharrezkoa da emozionalki gustura sentitzea, klasera gustura joatea, edota gizartearen onarpena daukala sentitzea irakasleak. Hau ez da gaur egungo arazo bat. Atzetik datorren arazo bada eta urte hauetan guztietan egon diren aldaketek eragin nabarmena izan dute gure geletan. Lehenengo demokraziaren etorrera, globalizazio ondoren, migrazioak, familia eredu berriak, disiplina arazoak, hauek guztiak geletan ditugun arazoak dira eta irakasleok kudeatu beharreko arazoak dira. Gure egunerokotasunean, gure lanean, ondo eta oso ondo egiten ditugun gauzak dauden arren, beharrezkoa da dauzkagun arazoak identifikatzea, aztertzea, elkarren artean komunean jartzea, eta horiei guztiai irtenbide bat edo aterabide bat ematen saiatzea. Eta horretan saiatuko gara, eta hori da irakaslearen papera berreskuratu eta indartzeko gaur egungo gizartean eta eskoletan behar duguna.